pisua jasatu. Norbait sartu omen da manteroa tarren txakolindegia. Geldior! Zu, ez zaude burutik zan, ozta? Baina ze kristo egin duzu. Zinizkoa da, Jagoba. Arantxaren senarra zara. Ezin du presionatu. Tare gitxiago orain, hainbeste urte eta gero, gure adiskidetasuna berreskuratzen hasi garenean. Ezin dut. Ez da dazu garbi ez duzula nigatik ezer sentitzen eta ez dizu berriz esango. Hemen hasiko duk lanean. Asko posten ez. Badakit egoera ez dela batere erosoa zuretzat, baina jakintzazu aldi baterako baino ez naizela geratuko. Ez dut inor molestatu nahi. Ez da molestia. Ta orain nire aita zure etxean dagoela, aprobetxatu zegurra eman diozu. Kabratuta nago egun guztia. Zure genio horrek, ez da? Ez Esterrek nire serreak eraman beharrak. Amaren gatik aserretu zineten amonatazu? Bai, Zer gertatu zen? nire arrazoiak nitun, eta kitxo. Nik ere baditut arrazoiak. Eta jakiteko eskubidea ere bai. Ezagutu ban nire ama. Nauk askorik akordatzen, gaizorik hilzela. Nire aitak esan zianan, istripu batean hiltzela. Zeratik engainatu nauzu? Kontatuko diazu egia behingoz!